Good morning. Kaixo. Egunon. Bueno, nire gardenki entzai, gauden bitartean, esan nahi dut atsegin handia dela hemen egotea. Publikoa zoragarria baituko areto honetan. Eta horrek erakusten du ze garrantzitsua den lanbideziketako komunitatea bat osatzea. Mil esker antolatzaileei, baita ere lanbideziketako ikasteen mundu mailako federazioari, Eusko Jaurlaritzari, eta zuei guztioi. Gaur hitz egingo dizuet aipatu nahi ez dugun gai baten inguruan, Ukrainari buruz hitz egingo dizuet, hurbil dugun herrialde batean gertatzen ari dena, inbasio bat gertatu baita, eta gai hori tristea da, benetan tristea da 21. mendearentzat. Baina noski gerra bat gertatzen denean eta bizitza galtzen direnean eta hondamendi handia dagoenean, ba horrek migrazioa dakar eta errefuxiatuak iristea, eta hezkuntzan horrek badu bere eginkizuna. Gerra bat saihesteko hasiera batean horretarako balio beharko luke, baina baita ere hezkuntza beharrezkoa da erantzun bat emateko gerraren inpaktu negatiboen aurrean. Horri buruz hitz egingo dut eta zifra batzuk emango dizkizuet orain, eta deskribatu egingo dut zelan egiten dugun Ukrainarekin batera Europako agentzia gisa lagundu alizateko, erantzun alizateko gerraren inpaktuaren aurrean. Baina gardenkietara pasa aurretik, zifra batzuk eman aurretik, nire agentziari buruzko hitz batzuk esango ditut. Europako agentzia bada, ETF da, Europako Prestakuntza Fundazioa, duela 30 urte sortu zen. Europako agentziak diseinatu egiten dira eta eraiki egiten dira Europar Batasunaren eskutik ekintza zentralizatuak bultzatzeko. Hau da, ekintza horiek askotan ez dira Bruselatik bertatik sortzen. Nire agentziak garapenarekin eta giza kapitalarekin du zerikusia, batez ere lanbide zeketarekin ere bai. Baina nire agentziak baduz berezitasun bat, beste agentzia batzuekin konparatuz. Guk kanpoko, politikin kanpoko dimentsioan lan egiten dugu, hau da, Europar Batasunaren lan egiten dugu, baina Europar Batasuneko kanpoko hiriek, herriekin, hau da, 25 herrialdeekin lan egiten dugu Europan, bakar batzuk aipa nitzake, erdiko Asia, Kazajistan, Uzbekistan, lan egiten dugu baita ere Moldaviakin, Georgiakin, Bielorrusiarekin, Armenia, Azerbaijan, Ukrainarekin, hau da, hautagaiak diren herrialdeak Europar Batasunean sartzeko, ba, Serbia, Turkia, Albania, Montenegro, eta baita ere lan egiten dugu Afrika iparraldearekin, Mediterraneoki aldearekin, ba, Israel, Jordania, Maroko, Tunisia eta Libia. Okei? Herrialde guztira. Hori da nire agentzia. Eta esaten dudanean giza kapitalaren garapenean lan egiten dugula, horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, herrialde hauekin hitz egiten dugula, herrialde guzti hauekin, ze helburutarako, jakiteko ze bide egin behar dugun, gizakaitasunetan aurrera egiteko ze behar ditugu. Eta nola lan egin dezakegu beste agente batzuekin herrialdeen barruan, gobernuei laguntzeko, haiek soluzioak eman ditzaten behar horiek estaltzeko, eta hori ere egiten dugu Ukrainan. Ukrainarekin lan egin dugu urte askoan. Izan ere, Europar Batasuneko agentziet garen aldetik, kanpoko herrialdeetako pertsonak kontratatzen ditugu. 125 langile gara eta 5 lankide Ukrainakoak dira. Hori aurkezpen gisa. Orain lehen gardenkira pasatuko naiz. Hauxe egiten dugu guk giza gaitasunak eta jakintzak bultzatzeko. Zer egiten dugu? Eta ezagutza bilatzen dugu, bikaintasun zentrorak bilatzen ditugu, baita ere lanbide heziketako bikaintasun sareak
Eta hoiei esker gure ezagutza handitzen dugu hainbat arlotan. Beraz, ezagutza metaketa hori funtsezkoa da. Nire agentziarentzat eta hainbat politika bultzatzeko. Bigarrenez, datuak. Datuak behar dira, aholkularitza eskintzeko, datu base bat behar dugu. Eta inteligentzia, azken batean, testu inguruan jarri behar dugu, teorian, gure ezagutzekin, eta moldatu hori guztia leku jakin batean. Eta hirugarrenez, aholkularitza politikoa. Guk aholkularitza politikoa eskintzen dugu. Eta horrekin guztiarekin, ezagutzarekin, inteligentziarekin eta aholkularitza politikoarekin, hori dena testu inguruan jartzen dugu, eta eskatuz gero aholkularitza eskaintzen diegu guk lan egiten dugun herrialdei. Eta datuak, hemen ikusten dituzuen datu horiek, ez dira bakarrik gure datuak, baizik eta datu hauek, organizazio handitatik ere badator, basati baterako, lan mundu mailako lan organizaziotik, baita ere Ukrainak ematen dizkigu zuzenean datuak. Lehen, gardenkian ikusten dugu, zenbat errefuxiatu dauden, 6,9 milioi. Bueno, hori ez da errefuxiatu kopurua, baizik eta zenbat mugimendu egon diren. Ikusten dugu, instalazioak suntxitu egin direla, kaltetu egin direla, 1.848 instalazio suntxituta galditu dira. Haietatik 900 dira lanbide heziketako zentroak. Hau da, 1.848 horietako parte bat lanbide hezitako ikastetxeak dira. Eta gero 2,7 milioi dolarreko kaltea egonda azpiegituretan. Bigarren gardenkian zifrak jo ikusi ditzakegu. Proposamen bat egiteko herrialde baten aurrean. Hemen ikusten ditugu barne joan etorriak eta zenbat pertsonak migratzen duten eta ez diren itzuliko. Eta herrialde asko daude Ukraina inguruan, ukrainiarrak hartu egin dituztenak. Ikasturte berria laster hasiko da. Eta zaila da, auzokoak diren herrialde horiek ikasleak hartzea eta hezkuntza sisteman barneratzea. Giza kapitala hezkuntza mailan, hemen ere berriz ere zifrak daude, bueno, ez ditut denak errepasatuko. Aurkezpenetan ikus ditzakezue geroxeago. Hemen ere ikusten dugu nola banatzen diren eskualdeka Ukrainan, bereziki ekialdean, non gerra gogorragoa den. Batzuetan, suntxiketa osoa gertatzen da lanbidezitako zentroetan. Ukraina eraikitzen ari da une honetan, hainbat organizazioaren laguntzarekin, lanbide heziketako zentroak, baina Ukrainatik kanpo. Horrela, alde egin behar izan duten ikasleak hartu alizateko. Hemen ikusten dugu, 78 zentro kaltetu egin direla, lanbide heziketako zentroen barruan. Eta hemen mapa honetan ikusten da, non dagoen egoera okerrago. Hemen etengabeko kontaktuan gauden hezkuntza ministerioarekin, baina baita ere beste eragile batzuekin herrialdetan. Esate baterako nazioarteko erakunde batzuk Ukraina lan egiten dutenak eta benetan harrigarria da. Hau da, lehen gerraren lehen egunetan benetan harrigarria izan zen ikustea nola organizazio hauek gai izan ziren erantzuteko eta gurekin komunikatzeko eta planak pentsatzeko etorkizunari begira. Benetan sinestezina da egin al izan dugun guztia. Gardenki hau neko interesgarria da. Ze hemen ikusten da, ze enplegu ezaugarri dauden et barne joan etorri, barreko joan etorrien artean. Gero gure paketeari buruz hitz egingo dugu, guk zer egiten dugun Ukrainan, eta horretarako zifra hauek gorde gogoan ulertzeko zergatik egiten dugun proposamen hori. Zenbat lagune jaldu duten bere lanpostua eta zeintzuk ez zeukaten lanposturik gerra aurretik. Hori garrantzitsua da gogoan izatea, ze zifrek irudi bat emango digute, argazki bat ikusteko zer ari den gertatzen han bertan. Baina ez du irudi guztia erakusten, egoera guztia erakusten, ze askotan uste dugu lehen egoera perfektua zela, baina ez zen horrela. Gaur egun ikusten dugu
kontutan izan behar dugula, eraiki nahi baldin badugu, eta gure burua lehengoratu, eta ondo, eta lehengora bultatu, hau guztia kontutan izan behar da. Irudi hau oso oso interesgarria da, munduko lanaren erakundetik dator, eta ikusi dezakeguz nork egin duen alde, eta zer ekartzen dion horrek Ukrainatik kanpoko enpleguari. Adibidez, nekazaritzan lan egiten duen norbaitentzat erraza izango da herrialdetik ateratzea, erraz egin alko du lan bera beste leku batean, edo ies egin duen pertsona horrek beste eremu batean, beste dozen eremutan lan egiten badu, joan alko da beste herrialde batera. Ministerioarekin hitz egin dugunean, jabetu gara, ez dela erraza, ez dela erraza, ez dela ikus, dirudien bezain erraza. Tore, hemen txe dugu gure fundaziotik ematen ari garen erantzunera. Europar Batasunarekin, Europako Komisioarekin lanean ari gara, eta proposamen bakoitza Europar Batasunan, Europako erakundeekin aztertzen dugu, beraz, beti dago Europarekin eta herrialdearekin etengabeko elkarrizketa, elkarrekin lan egiten saiatzeko eta gure indarrak batzeko. Ministerioarekin lankidetzan egin dugun lehenengo gauza izan da, larrialdiko pakete bat sortzea eta urgentzia handieneko gaiei erantzun ahal izateko alik eta azkarren. Ikusiko dugu laster zertan datzan pakete horrek. Bigarrenik, nahi izan dugu berreskurapen proposamen batean, bat lanean hasi horretarako badira plataformak horri buruz hitz egiten dagoeneko. Gero zuzeneko laguntza, personatik personara, baita ere dohaintza txikiak eginez, adidez bost ordenagailu pertsona aleman dizkiegu lasterra ateak, Polonian bere ateak irekiko dituen ikastetxe bati. Bertara joan dira, o joango dira, Ukrainako ikasleak, Turinen ere, Torinon ere, bada biztan lehen babesa. Horrelako egoera batean ez dira gainkargatu behar. Egoerak, badira lehentasunak eta lehentasun hori erantzun behar diogu eta itxaron dezakeenak, ba itxaron dezala. Bestalde, inguruko herrialdeekin lanean ere ari gara. ETF-en gure fundazioan koordinazio hori egiten dugu beste herrialde batzuekin ikusteko nola koordinatu ekintzak. Hemen irudi honetan ikusten duzue zer ari garen egiten. Gauza batzuk ez dira begibistakoak, baina hala ere garrantzitsuak dira. Adibidez, informazioa, lan merkatuari buruzko informazioa biltzen jarraitu nahi dute. Hori interesgarria da, ze egoera oso larria izanagatik jakin nahi dute nun dauden aukerak lan bat bilatu alizateko. Eta horixe ari gara egiten, hain zuzen, gerraren aurretik baziren bikaintasun zentro ikastetxe oso aktiboak, adibidez transizio berdean lanean ari zirenak eta lanean jarraitu nahi dutenak. Guk pentsatu genuen agian hildo horri etziotela gehiago heldu nahi, baina bai nahi dute. Eta nahi dugu bizitzak, beraiek nahi dute bizitzak aurrera egitea, aktibo egotea. Hor ikusiko dituzue, ba egiten diren lan guztiak ez, Turinekoa, esan dut, beste hainbat eragile sartu ditugu hortartean, ba herrialdera joan eta zuzeneko babesa han eman alizateko informazioaren bitartez. Emergentzia paketea edo larrialdiko paketeak bi elementu ditu eta dagoeneko martxan da, nahi baduzue gure webgunean eta ETF-ren webgunean aurkituko duzue guztia, hor ikusiko dituzue larrialdiko paketeak ze neurri biltzen dituen, baina nagusiki bi dira, bat da baliabide hub bat, herrialdea utzi dutenentzat, ieslari edo refuxatuentzat. Hainbat herrialdetara joaten dira eta behar dute, ba, berain kualifikazio guztiak, ba, aitortuta izatea eta behar dute bide bat aitortza horiek egiteko. Joan den astean, eskok
Europa gaitasun eta trebezien Europako tresna itzuli genuen eta ukraineraz eskuratu dezakete dagoeneko. Hori funtsezkoa da. Baina hori lehenengoz paketearen lehenengo zatia baino ez da, hau da, enpleguaren babesaren zatia. Noski gu gutxi gara, beste era gutxikia gara, beste erakunde askorekin lankidetzan aritzen gara, baina iruditzen zaigu inpaktu handia izaten ari dela. Bestalde, ikasleak zer ari da gertatzen gaur egun hoiekin. Berehalako inpaktuetako bat da ikasleak kanpo geratu direla, ikasketa prozesutik kanpo, eta behar dugu pixkanaka egoera bere onera bueltatzea, online plataformak eta online ikastaroak ditugu, noski. Eta oso ondo dago, baina ez bada horrela nola egin dezakegu. Orduan agintariekin batera lan egiten dugu, online ikastaroak garatzen jarratzeko, saiatzeko beste herrialde batzuekin lankidetzan ari gara, antzeko interesa dituzten ikastaroa ditugu, mikrokredentzialekin lotzen saiatzen gara, ikastaro txikiak egiteko aukera izan dezaten, eta eskuartean zeo zerrizateko lan egiteko aukera emango diena. Hori da, beraz, ikasleentzako paketea. Eta Ukrainatik kanpo enplegu bila dabiltzen entzat. Hemen, pixka bat egoeraren ondorioak edo, ez? Estimazioak egiten ditugu, zen galera izan diren ikaskuntzeekin lotuta. Nola berreraiki hori guztia dagoeneko planifikatu behar da, antolatu behar da berreraikuntza, eta neurri guzti horiek ere pentsatu behar dira, eta eragile asko dago horrere tartean. Proposamenak. Ikasteko gaitasunak galtzen ari gara, eskolak eta institutuak itxita daudelako, ikasle asko eten egin behar izan dute beraien ikasketa prozesua. Ikasle askorekin hitz egin dugu, esan diguten nola egun batetik bestera eten egin den, ez? Ikasle arrunt izatetik gerra batean murgilduta egotera pasa diren egun batetik bestera. Eta horrela ikusi dute horrekin batera beraien etorkizuna desagertu egin dela. Horregatik ikaskuntzari dagokionez galera izugarriak egon dira koronavirusarekin gertatu zen bezalaxe, horrere ikasketa galera handiak egon dira. Hementxe daude berrera ikitzeko proposamenak, eta gure proposamena badakigu handinaia dela, biziotsua dela, herrialdearekin hitz egin dugu, Ukrainarekin, baina berreskuratze planaren parte txiki bat da. Baina ideia nagusia da, ahal bezain laster, lanean hasi behar dela, galdu diren puntu horiek berreskuratu behar direla, gerraren aurretik bazeuden egoera zailak, Ukrainak areagotu eta hobetu nahi zituen lanbide heziketako ikastetxeak, beratzeren zeuden eta gutxitu nahi zituzten eta klusterretan bildu, eta beraz hemendik aurrera bermatu behar dugu bide honean gaudela, gauzak ondo egiten ditugula. Hauxe izan da nire aurkezpena, nire helburua zen egoeraren ideia bat ematea eta premiak aztertzea, zer nolako lan premia dauden. Eta hemen, lanbideziketako komunitate honen aurrean esan nahi dut, guztioi dagokigula gaia, guztion kontua dela, eskerrik asko.